izandakoak. Gorputzak, lurrak, askatasunak egin. Zuen izatea birrindu eta zikindu zituzten. Eta nik zuen ezurrak garbitzen ditut, errekako gurekin. Zuen errautsak jaso zituzten erreketan. Hala ere, gelditu egingo naiz. Hala ere, hau nere lurra da, hemen dago. Gure etxe bakarra, gure etxe bakarra, gure etxe bakarra. Inork baino urte gehiago ditut. Oroitzen diren eta oroitzen ez diren emakumeen ezurrak garbitzen ditut memoria dudaretik. Haien jakintzak idatzirik daude eta baita idatzik gabe ere. Haien ahoetatik eta eskuetatik jasotako jakinduria azalean eta gorputzean darama. Baina ez guztia. Ez zait dena iritsi. Batzuen amari. Eta besteena ez. Besteena erdizka. Lauso. Ahopeka. Entzun gabe. Hala ere, ez dut besterik. Hala ere, ez dut hobeagorik. Hala ere, nora joan gintezke, nora joan gintezke, nora joan gintezke. Zer hotza egiten du. Zer hotza egiten. Nabil, eta nabilerako nago. Ikusirik denak hain urrun, gauzak hain ilun, begiak hain lauso, eskuak hain utxik. Nabil, eta nabilerako nago antziki.
zua. Haine. Zakiten hartako. Eskerrak. Edmond! Edmond B. Wilson? Edmond! Eta ni? Non dago nire izena? Eta ni noran dago, hemen nire, non dago ni hemen, non? Kuriosoa, urteetan, genetikaren eta kromosomen inguruan, sekulako ikerketa egiten eta orain? Nireak ez zute inolako ondorengorik izan. Zientzia bintzatez. Ni? Mario? Nik, Mariok. Legezko emaztetzat hartzen dut? Marcela. Zer uste duzu maitea? Sinistuko digute? Bai? Orduan guazen elkarrekin San Jorgeko elizara, guazen! Zuzenbideko unibertsitateak. Prest nago. Prestatu zaitezu ere. Bano eta. Alizkarirako nire leheneko poema. Nieve. Luciano. Sánchez Sasaoni. Luciano Salsao. Asko izan dira. Askatasunean biziz izan nahiagatik. Sutan erre izan dituzten emakumeak. Asko gara. Sutan
uretan haien ezurrak garbitu direla. Asko, erreketatik itsasoan batutako malko, jakituri eta irrautxa. Asko, aurrera egiteko pasioaren iturburu sakona. Hau zuen handi jasoa. Eta zuentzat bueltan. Ene gorputz eta azalez, sabela betez, bularrak ustuz, zornezake beste izate bat, izan ninteke ama. Ene buruz, ene eskuz, bihotza ustuz, orriak betez, egin dezake poema bat, izan ninteke idazle, izan ninteke lagun, alaba, emazte, maitale, baina baita etxai ere, lapur edo hiltzaile, eta izan